First Lego Ligaren Espainiako finala Bilbon izango da. Lehiaketan, 300 gazte inguru, 10 eta 16 urte bitartekoak bilduko dira. Hauek, beraien biomedikuntzen ezagupen zientifikoak zein teknologikoak azaldu beharko dute. Lego piezak erabiliz, robota bat sortu eta programatzeko. Euskadiko 5 talde parte hartuko dute. Irabazleek World Festivalean Estatu Batuetako San Luisen burutuko denean, ala Europako finalean Holandako Eindhoven izango denean parte hartzeko aukera izango dute.